berdintasun egindako lorpen hori zalantzan daude, kezkatzeko arrazoi dauzkagu? Ba, nik uste dut baietz. Ni behintzat oso keskatuta nago, eta gainera alderdi hauek heldu dira kongresura, eta hainbat gobernu euren esku daude, beraz orain, euren mezuak zabaltzeko aukera gehiago dituzte. Eta honek, agerian uzten dauena da, atzera egiteko arriskua beti hor dagoela. Horrexegatik, uste dut funtseskoak, ezinbestikoak direla, berdintasunean aurrera egin behar dala argi dugunon artean, aliantza sendoak eraikitzea. Kontuan izan da, bakoitzak lehen esan dudan bezala, gure egiteko modua, gure tokia gizartean dugula, baina beharrezkoak dire aliantza horiek, zeren eta diskurso hauek ez dira bere sortutakoak, baizik eta, ondo eraikita daude eta pentsatuak eta horrezegatik aurre egin behar digu eta dagoen mehatxu argi bat da.